Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Ikaskun Arrosa Garai, hemen gaude Urezberriko pilotalekuan. Zergatik hemen, zer da leku zuretzat? Hemen da palan irastzapenak egin dituen lekua, eta etortzen nintzen aita eta nahiarekin pixkan entrenatzera azteko tenis pilotarekin, eta gero ja urteak pasala, hori 6 urterekin, eta gero ja 8 urterekin hasi nintzen pilota maziza edo frontoiko palan aritzen. Orduan hau zer esan dezakegu dela, zure lehenengo etxea, bigarrena, agian lehenengoa gehiago, ez da? Bai, eskolatik atera eta arratsalde guztiak hemen pasten nituen jolasten eta afizioa sortzen edo. Orduan esan dezakegu zure aitak ekarri zintuela lehenengo aldiz, baina gero zuk ekartzen zenuen bera, ez da? Bai, hori bai. Eta gero ere lehengusuekin eta ere igandean amatxiren etxera etortzean ere gero bazkaldu eta gero berriz frontoira pixkat jolastera. Egun guztia hemen, orduan. Konta iguzu zuk, egin ezazu zure deskribapen bat, nola aurkezten zara? Zaila da, ez dakit neska kirolaria, alaia, lagunekin egotea gustoko duena. Non sortua? Hemen Auzperren sortua naiz, hori txikidanik hemen bizi izan naiz. 14 urteak arte joan izan behar nintzela Iruñera ikastera, eta han orain ikasten ditut astelehenetik ostiralera han ikasten egunak, eta gero asteburuak beti hemen edo Luzaiden. Eta nongoa, horren beste lekutan egon da, nongoa sentitzen zara? Auzperrikoa. Zalantzari gabe gainera. Harritzeko modua bada ere, balduzu olako haurtzaroko lehen oroitzapenik? Badut oroitzapen bat palakoa dena, eta hori hasten nintzenean nahi nuenean jolasten hasten, joan nintzenean pala bat erostera, eta ordu dela lehen pala. Eta frontoietik kanpo, zertan jolasten zenuen? Futbolean, eta gero ez dakit lagunekin bote-botera edo olako jolas. Kirola eginez edo korrika eginez? Bai, etxean denbora gutxi. Nolako zinen, txintxoa ala bihurria? Pixkat bihurria. Bai, gainera nahiarekin ere pixkat bihurria nintzen txikitan orai ez, baina lehen bai. Ikasketak ere egiten ari zara orain, pilotaz aparte, eta zer, hori nola, ala beharrez edo bokazioz? Ez, bokazioz nahi dudalako, hala ere pixkat zaila da ordutegiengatik, ze aurten adibidez banituen unibertsitateko klaseak arratsaldeetan eta batzutan ezin nintzen joan entrenatzera, goizetan ez dago hori entrenatzeko, eta pixkat zaila izan da, baina apainatu nahi. Zer ikasketa ari zara egiten? Aurrezkuntza, UPNan. Eta, urte batzu barru nola ikusten duzu zeure burua? Pilotarekin zer ikusia duen, bai jokalari bezala, entrenadora bezala, nola ikusten zu horrela, edo Andereño bezala? Ez nahiago dut Andereño bezala, eta gero
hori iparralden edo hemen erdi txikietan irakasle bezala aritu, edo bestenaz azken aukera bat bezala entrenadore moduan, baina hala ere ez da, aurrera eramateko bizi bat ezin duzu horrekin lortu. Orduan biak egin beharko zenituzke, hori da zure asmoa, ezta? Orain, 19 urte dituzu, ikasketak, entrenamenduak, bidaiak, txapelketak jokatzeko, eta gazte izateko denbora baduzu? Ez beti, batzutan baditudanez, asteburuero baditudanez pilota partiduak, igual nire lagunak ateratzen direra ez dakit norat, eta ni etxean geratu beharra Biarramunean partida dutalako. Hala ere, pena merezi dizu, ezta? Bai, hori bai. Pena maiten dit ez ateratzea, baina azkenean badakit nire esfortzu guztiak zerbait ona ekarriko didatela. Gazte rebeldea zarela esan dezakegu? Ez, orai zintxoa. Palaz aparte, zure denbora librean zer egitea gustatzen zaizu? Egia denbora libre gutxi daukat, zer lan egiten dut asteburuetan, orduan geratzen zaidana lagunekin egon edo zerbait hartu edo. Eta zer moduz Iruñan bizitzaren esperientzia gurasoez aparte, pentsatzen dut? Badugu pisu bat, eta batzutan hori etortzen da pixka laguntzera, ze lehen banegoen Joanesekin, nire anagiarekin, baina berak ikasketak bukatuak dituenez, bakarrik geratu naiz eta hori batzutan etortzen da. Ama beti horre egoten da, ez da taperren bat edo ekartzea. Sukaldari moduan, zer moduz? Ongi, apainatzen naiz, ez ditut gauza zilak egiten, baina hori eguneroko gauza sinpleak. Gustatuko litzaizuke beste herrialde batean bizitzea? Ez. Hemen izan dudan haurtzaroa ez nuke deusengatik aldatuko, oso ez dakit lasaia, gero lagunekin, eskolako lagunekin, ez nuke aldatuko. Zein iritzi duzu, bizi lanerako edo lana bizitzeko? Adibidez, nik egin nahi duen lana dela hezkuntzako irakasle izan, bai nire bizitza aurrera ateratzeko, baina ere maite dut aurrekin egotea irakastea eta hori, eta orduan ez dakit, pixkat alde bakoitzeko zerbait hartu, baina bokazioz nahi dut hori egin, eta orduan ez dakit ere, inporta ONG batean lan egitea edo norbaiti laguntzeko denbora pastea edo. Holako lan voluntariorik egin duzu? Oraindik ez dut denbora hitz egin, baina pentsatua dut karrera bukatu eta ondoren joaitea zakit Ameriketara edo Afrikara edo nunbaitera haurrak laguntzera edo. Gaztea zara oraindik, baina 10 urterekin palan jolasten zuen neskaren aldean eta oraingo izaskunen artean, ze desberdintasunik? Lehen Manuela denbora asko gehiago frontora etortzeko, nahi nuena egiteko, eta orai entrenamenduak ere baditut astero planifikatutak, bada asteroko errutina bat, gero asteburuetan partiduak, orduan da ez dakit. Nola da, zure rutina hori, egunerokoa edo astekoa? Urte honetan entrenatu ditut astelehen, asteazkena Iruñan, astearte eta ostegun fisikoa eta hortziraletan iparralden. Eta gero asteburuetan partidu bat hemen hegoalden eta beste bat iparralden. Beraz, aste osoa beterik ez da. Eta bitartean ikasiera. Bai. Eta nola ikusten duzu izaskun 10 urte barru? Herri txiki batean lan egiten, eskola batean, ikastola batean, eta gero pilotarekin jarraitu, badakit ez dutan afizioa utziko arazoren bat baldin badut, baina printzipioz nahiko nuke palarekin jarraitu eta maite dudana egiten jarraitu.
Bueno, konta iguzu, Manes, nolakoa den Izaskun txapelketetan frontoian. Txapelketetan oso zentratua dago beti, jartzen da oso seria eta beti pausatzen da eta hori pentsatzen eta aldatzen da asko kaletik. Kalean beti bada gorpozik eta gero jokatzen nahiko seria jartzen da, bai. Eta entrenamenduan, zer? Segun. Normalean, egon behar denean serio, baina bidez gertatzen denean zerbait akats argiren bat edo horrela, bai, farrari... Hori bai, entrenamenduak badira pixkat farregarriagoak edo. Zein da ikasleen alderik onena jokalari bezala? Nire ustez erasoa, oso erasokorra da eta nahiko ongi erasotzen du, bai. Eta zer dauka hobetzeko? Aukeratzea ongi noiz sartu behar den eta noiz sartu behar den erasotzeko edo sartu behar den pilota atzera emateko edo bere atzelariari guzteko edo hori, aukeratzea ongi. Eta 19 urte izan da horrek darama guztiarekin, ikasketak, lagunak, txapelketa bidea. Nola lortzen duzu Izaskunek txapelketa bat baino lehen burua bere tokian edukitzea? Horretarako nahiko ona da, badaki bereizten ongi txapelketa elegatzen denean, bai, zentratzen da txapelketan eta ez du pentsatzen, gutxi ez nirekin ez du hitz egiten eta ez du esaten agian. Zer esaten diozu final bat jokatu aurretik? Berea emateko, nahiz eta urduri puntu bat ona dela, baina jokatzea bera dakiena, beldurri gabe eta azkenean berdin du bestea hobea balda, irabaziko dio, bale. Baina ez irabaztea bera gaizki jokatu duelako. Bere aitak zer uste duzu dala berarentzat jokatzen duenean? Oso garrantzitsua, bai. Zeren beti badago ere gainean ikusten entrenamenduak eta hori eta azkenean bera ere oso jokalari ona izan denez, konsejo oso onak ematen dizkio eta... Aholkulari ona da. Bai. Hau da, aitak irabazi zuenaren parte txiki bat gehiengoa luzei den duelakoz, baina badu hemen trofea iniz. Badaude desente, hemen. Txapelduna mundiala jokatu zituen, ez da? Bai, erastu zituen hainbat mundial eta adibidez Toni Bare Loitzunen 1984ean irabazi zuten urrezko 2000. Irabazi zuen 8 alditan 5 kirola, zela 5 palazko 5 espezialitate ezberdinetan aritzea eta 20 tantuzko partiduak irabaztea eta bera izan zen aldi gehienetan irabazi zuen pertsona. Familian badago bat baino gehiago pilotan sartua, ez zarazu bakarra, ezta? Bai, badut, aita, lehenik. Gero Saba bat ere mundialista izan zena, eta gero badut lehengusu bat profesionala dela remontean. Beraz, zaletasuna badakigu nondik datorren, ezta? Bai. Eta nolakoak dira zuen famili bazkariak eta elkartzen zaretenan, dira pilotaren inguruan? Bai, batzutan bai. Iruñekoak elkartzen garenean batez ere beti pilotari buruz eta gero igande arratsaldetan pilota ikusten ETVn edo... Eta zu, konta iguzu pixka bat, noiz hasi zinen frontoian? Frontoian hasi nintzen 5-6 urterekin nire ustez. Eta gero 9 urterekin hasi nintzen iparralden trinketan jolasten Iruñan ez zeudelako neska nahikorik talde bat egiteko. Eta gero Iruñera ikastera joan nintzenean bazuden neska gehiago eta hasi nintzen bi aldetan jolasten. Eta Izaskun, noiz bihurtu zen aitarekin egiten zenuen jolas hori, jolas bat baino gehiago? Batez ere hasi zen
Iparralden hasi nituenean txapelketak, Euskal Herriko Liga eta Frantziako txapelketa, eta hor ikusi nuen bazeudela neska pila bat jolasten zutenak eta konpetentzia zegoela. Zein da gogoan duzun lehenengo txapelketa? Hola niretzat importantea izan zena, 2010an 13 urtekin irabazi nuen Frantziako txapelketa, ilusio handia egin zidalako, ez ginelako gu favoritoenak, eta hori partida hona egin genuen eta azkenean irabazi genuen, eta hori niretzat izan zen, ez dakit poza bezalakoa edo. Beti jolasten duzu bikote berdinarekin? Iparralden jolastu nuen, ez dakit, igual 7 urte berdinarekin, baina utzi nuen txapelketa bat selektibitatearen zat eta bigarren batxilergoa batez ere, eta gero oraiari niz neska batekin nahia ditzen dena eta oso gustora. Eta daramat 2 urte berarekin jolasten, baina espero gehiago izan den didela. Eta zein izan zen zure orain arteko ibilbidean, zure inflexio puntua, aldago txapelketa konkretu bat? Egin nuen munduko txapelketa 2015an Palentzian. Konta iguzu pixkat nolakoa da hori mundial bat jolastearen esperientzia? Hasteko prestaketa behar duzu denbora hainitzukan prestaketa egin ahal izateko eta fisikoa eta gero entrenatzeko frontoian edo behar duzu denbora eta gero han preselekzioetan egin alduzun guztia erakusteko pena merezi duzula edo ez. Eta gero mundialean bertan urduritasuna nabiritzen da batez ere frontoian sartzen zarenean, ez dela txapelketa normal bat bezalakoa. Eta bestela, frontoietik kanpo mundial batera joatea, beste herrialde batzutako neskekin egotea, zer moduzkoa da hori? Oso polita, niri iruditzen zait, gauza polit bat, azkenean harremanak sortzen dituzu beste herrialdeko neska edo mutil batzuekin, eta azkenean badakizu bidai bat egin behar baldin baduzu, agurtu aldituzu lango jendeak edo. Orain azaroan baduzu beste mundiala, ezta? Nola ari zara prestatzen? Fisikoki hori prestatzen ari naiz, eta gero ere Iparralden baditu trebaketa batzuk eta Iruñan ere, eta hori aldudana egiten dut, eta gero ez dakit joanen naizen ala ez, baina gutxienez egiten ari dut aldudan gehiengoa. Aita txapelduna izan da, zer aholku ematen dizu, zer esaten dizu? Batez ere irakatsi dit egin behar dena eta ez dena egin behar, eta gero partidetan egiten ari badu gauza bat eta bestei erresa egiten zainena, erten dit egin ez dakiz zer, eta hobeto partida aurrera eramateko eta irabazi albada irabazteko. Eta zuk zer sentitzen duzu? Ikusten duzunean aita olako eserlekutan eseri da zu ikusten, zer? Lasaitasuna, batez ere badakidalako emanen dizkidala kontseilu honak eta hori, lasainago alde hortatik badakidalako lagunduko didala. Berazuk nahiago duzu familia ikusten egotea? Batzuk nahiago dute kanpoan egotea, ez da? Bai, bakarrik eta gero batzutan etortzen direnean beste familiar batzuk ez nagoena ohituta ikustera pixkat urdure jartzen naiz. Nafarroan naiz eta egon pilotarekiko zaletasuna palamundua agian zailagoa da, baldago soldata irabazterik joko honetan? Badugu txapelketa bat, Graunia dela Euskal Herri osoko federakuntzen arteko lehiaketa bat, eta Gipuzkoa, Araba, La Rioja, gero Iparralde, eta Nafarroaren arteko txapelketa bat da, eta han joaten zarela Nafarroa representatzera, eta hor ematen dizutela diru pixkat, baina hola bizitzeko neskek ezin dugu. Hori horrengo galdera, eta zein da neska eta gizon eta emakumeen arteko desberdintasunak?
Mutilek irabaz dezaketela diru gehiago gu baino, neskek baino, eta gero ere herriko bestetan gehienetan deitzen dituztela mutikoak jolasteko eta espektakulo edo handiagoa emateko. Eta azkenean haiei bai ordaintzen dietela, baina gu behar joaten gara lehen partidu txarra edo hasteko partidua bezala eta ez du. Mil eskerrak batzutan eta batzutan bai, depende herri, bai ematen digutela diru pixkat, baina hola bizitzeko ez. Eta ikusten dezunen holako futbola eta beste kirolak mugitzen duten diru eta diru mordoa, ze pentsatzen duzu? Maiten dit pixkat amorrua edo ikustean beste batzuk lortzen dutela dirua beste kirol batekin oso onartua dagoelako eta gure kirola ere ez da zailena izango, baina ez. Azkenean zuk egiten duzun sakrifizioak eta esfortzua eta antzekoak izango dira, ez dut pentsatzen jokalari bateko oso desberdinak duen, zuk kontatu dezunarekin, ez da? Bai, eta azkenean guk ez dugu bizitza aurrera ateratzeko aukerik izango palan aritzen. Igual beste herrialde batzuetan bai, Mexikon eta Argentinan adibidez badute gauza asko hobe antolatuta eta bai badituztela txapelketa pila bat eta ordaintzen dietela. Naiz eta horrela egoera, zuri merezi dizu, zer sentitzen duzu palan jokatzen duzunean? Askatzen dut barnean dutan guztia eta ez dakit. Adibidez, azterketekin nagoenean eta pixkat estresatua, gaiten niz palan aritzera eta hor ja lasaitzen naiz edo estresa joaten zait. Zure esperientzia kontutan hartuz, orain arteko esperientzia, etorkizunean seme-alaba badaukazu eta palan aritu nahi du, zer esango zenioke? Saiatuko nintzateke nire aitak egin duen bezala, bere aurrak ere pilotariak izaitea. Eta bestena ez dakit afizioa sortzea edo gutxienez ikusteko edo lotura bat izaitea ez guztiz aparte egoitea edo. Pilota mundua ez da bakarrik esku pilota, pala mota asko dago, frontoi ezberdinak ere. Azalduko diguzu pixkatxo bat, zer da frontoia eta zer da trinketea? Frontoia 3 pareta dituen leku bat da. Hau da frontoia, ez da? Hemen frontoian gaude. Eta gero badaude 36 metrotakoa, 30 metrotakoa, neske jolasten duen frontoia dela. Eta gero 54 metrotakoa. Eta gero trinketea da frontoi bat bezalakoa, baina itxia, eta badu sare bat, teilatua eta fraile moduko bat. Trinketean jolastu dezakezu pareta batean, aurrekoan, eta bestaldean ere, ez da, eskuinikoan ere. Zein gustatzen zaizu zuri gehiago? Trinketea. Trinketea. Zergatik? Joko gehiago egiten du? Aurrelaria naizenez, trinketean badago joku gehiago. Frontoian egin alduzu dejada edo bipareta edo txoko, baina beti 3 gauza horiek dira eta trinketean egin aldituzu gauza ezberdin asko. 5 pala hauek jolasten dira frontoian. Honaino? Bai. Hauek. Eta gero trinketan 3 hauek. Lehen hau da pala korta eta frontoian jolasten da, trinketan ez. Gero hau da, bigarrena da media pala, orain ez dela hortara jolasten, baina da paletak oro eta kortaren arteko pala edo. Eta ere frontoian jolasten da. Hau da paletak oro fronton, gero hau da paleta
Maziza, dela frontoian jolasten dena. Hau Argentina, jolasten aldela frontoian eta trinketean, baina bakarrik 30 metrotako frontoian. Ez dakigunontzako berdinak dirudite, ez da? Baina pentsate dut desberdintasunik egongo dala. Bai, adibidez paleta kortaren pilota gogorra da eta pisu handikoa da eta pala ere ikusi aldenez nahiko lodia da. A ber, hartu dezaket? Bai, eta honena Zer ikusirik, ez da? Buah, pasada. Eta trinkete eta frontoiaren arteko ezberdintasuna da frontoikoa gehiago pisatzen duela eta aldiz trinketakoa bigunagoa edo ligero edo... Bakoitzak beraz badauka bere funtzioa, ez da? Bere pilota, bere pala, ez da? Eta ikusten ditut sinadurak eta dituela, zer da? Hartu dezakegu ikusteko? Bai. Hau da, nire aitaren azken mundialeko para bat, eta bere lagunek sinatu zioten bere erretiro mundiala zenez, bai Mexikarrak, gero Isla Reunionkoak, Argentino bat, eta gero, nire aita jolasten zuen frantses federakuntzarako eta hemengo eta hango lau. Ni sare jokatzen dut. Txikitan, hemen herrian hasi ginen txikitatik eskuzka pilotan, baina gero Iruñara joan nintzen ikastera eta azkenean sare modalitatea aukeratu ni. Eta zergatik gustatzen zaizu gehiago, ze desberdintasun dauke? Joko honetan ez da pilotari kolpe ematen, pilota txikitzen da, hartu eta bota eta eskumutarrarekin joko egiten da. Eta jende gutxi dago jokatzen dira eta maite dut. Guai denek erraten dute eskuzka jokatzen dut, edo irujo eta hauek, eta xare trenketen jokatzen da bakarrik eta ez da ezaguna. Polita da baita horrelako. Joko biziki polita da, ze azkarra da, biziki fite jokatzen da, eta hori eta jokatzeko zaila da, baina ikusteko biziki edarra. Polita, Noain, izaskuni buruz aia izketan, eta ez eguzu, aldago izaskun desberdinik frontoian jokatzen duenarekin eta etxekoa edo kalekoarekin? Frontoian hori kompetitiboa da eta etxean ere erran behar da. Ez dakit, betiko izaskun ikusten dut, frontoian eta kanpoan beti pertsona bera da eta beti hori gisakoa da beti. Eta biak jokalariak pikak egitzen dituzue? Hastapenean aitarekin jokatzen ginoenean, batek erraiten zen, ez ni joanen ez aitarekin jokatzera, eta bertzak erraiten zen, ez ni joanen ez da. Ze bakotxak bere modalitatea zeukan, izaskun pala, nik eskuzka, baina azkenean hori, kompetentzia ez, ze bakotxak bere modalitatea zeuka, baina, gero gelditu ez, kanpainatu baten, txapelketa baten txapelduna, ofnatzeko txapelduna, eta bertzak ez, baina ez da grabe hori. Eta izaskun ikusten dezunen, olako txapelketa garrantzitsu batean, zer sentitzen dezuzuk? Ni pozten niz, biziki pozten niz. Guai dela gutxi mundial bat jokatzen, eta ni biziki konten niz. Jokatu izana, eta hori, pozten horrek. Eta seguzu, familiko zeinek pasatzen ditu nerbio gehien? Nerbio gehien, ikusten dena amak. Amak biziki espresibo da, eta hola, saltatzen dut tantoetan, eta hori, espresibo da ama. Eta isil-isila da, dena untxe ikusten du, eta izaskun agola egin behar duzu, agola. Esan dugu berak, lasaitasun asko ematen dira. Lasaitasuna ematen dio, baina aita bere buruan nerbio dauzka, baina ikusten dena amak. Baldezu olako oroitzapen politen bat? Txekitan dauzkadan oroitzapena, aitarekin joaten ginen, indarrik ez genuenean, arraketa batekin jokatzera. Frontoian zati txiki batean, eta horiek, eta gero mezkeritzen, nire jokatzen ginuen. Hasi zen pala Argentina jokatzen, eta hor frontoi 30 metrokoa da, eta hor gustora jokatzen duzu, eta nire horitzapen polita duzkat. Honetasun hemen daukagu zure ibilbidea, ezta? Konta iguzu pixka bat, bagian garrantzitsuena, zein da zuretzat? Hastapenean garrantzitsuena izan zena niretzako hau da, Frantziako txapelket, lehen aipatu dutan Frantziako txapelketarena.
2010ean, eta gero ere garrantzia handia duena, garrantzitsuena ibilbide guztietan da zirarrezko dominau izan zela 2015ko mundialean. 2015 urte hona izan zen, ez da? Bai, ukandutan urteriko erena. Lehenengo irabazi genuen Rebeka eta Biok Graunia, lehen aipatu dutan lehiaketa, Gipuzkoa, Errioxa, Araba, Bizkaia eta Nafarroa eta Iparralde. Gero irabazi genuen 30 metrotako Espainiako txapelketa, eta gero hasi ginen preselekzioan, eta egin genuen txapelketa bat preselekzioan geunden artean, eta irabazi genuen hau dela Espainiako koparen trofeoa edo. Eta azkenik ja izan zen mundiala, irabazi genuela zirarrezko domina eta. Orain ezagutu nahi zaitugu pixkatxo bat gehiago, baino kirolatik aparte. Beraz, konta zuze uste duzu, gizartearekin konprometituta egon beharra daukagu? Bai, nire ustez beti egon barzara harmonia batean gizartearekin edo zure inguruan dauden pertsonekin egoera on bat izateko edo guztien artean inguru giro egoki bat izateko edo. Natura zaintzen aldugu? Nik uste ez dela zaintzen behar den bezala. Batzutan jendea joaten delako mendira adibidez eta uzten ditu hor bazkaltzeko erabili dituen plastikoak eta azkenean horrek kutsadura sortzen du eta ni ez nago horrekin ados. Zerbait erabiltzen baldin baduzu ezaizu deus kostatzen berriz hartzea eta botatzea zaurretzi batera edo. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, gustatzen zait bai. Gehien bat gustatzen zait leku berriak ezagutzea eta bertan duten kultura edo dituzten ohiturak edo. Eta orain egiteke daukezun bidairen bat, herrialderen bat? Orain ez dut deus planeatuta, baina mundialera joateko sortea baldin badut, bai Argentina joan nintaike eta bai gustatuko zidala gero Argentina pixkat ezagutzea edo. Egun baterako zer nahi duzu, hondartza ala mendia? Hondartza. Bai, hemen Auzperrin mendiz inguratuta gaude eta ez dakit. Badokezu ja aski ez da? Bai, eta hondartza aldiz gutxitan. Hiria edo herria? Herria. Eta herri handia edo txikia? Txikia. Auriz berri, ez da? Bai, 250 biztan inguruko herri bat da izta. Denak ezagunak beraz, ez da? Bai. Mitozalea zara? Ez soera. Badokezu horrelakoren bat? Ez, sin mas, bai behar zakit pertsonaren bat, baina berez ez. Bizitokiak bizipoza eman dezakela uste duzu? Bai, batez ere gustoko duzun kultura zinguratuta baldin bazaude edo maite duzun pertsonetaz edo. Eta baldauk ez duzuk lasai sentitzeko leku sekreturen bat? Batez ere Auzperrin egotea, hori astean zehar Iruñan nagoen ez eta ez dudanez soera gustokoan bizitzea, Auzperri iristea da nire lasai gunea edo. Eta bizipoza izateko egoera bat? Paran aritzea edo. Irakurtzeko liburu bat? Ez dut soera gustoko irakurtzea. Bai, ez dakit. Adibidez, ziketaren inguruko liburuak edo ez dakit, Nebera Bezaroaren inguruko liburuak edo baina bestena ez. Eta filma bat? Filma bat baizik nahiago dut, orokorrean amodiozko pelikulak edo bestena Euskal Herrian kokatutako pelikulak edo. Telesail batekin altzaude engantzatuta? Bai, ikusten ditut telesailak ingelesez pixkat ikasteko,
edo ikaskuntza horrela emateko, eta ikusten nuen Pequeñas Mentirosas, orai bukatua dagoela, baina hori. Euskerak zer leku du zure bizitzan? Leku nahiko handia, ze orai badut mutilagun bat, duela uste bat, eta bera iparraldekoa denez, egunero euskeraz ari naiz, eta anaiarekin ere batzutan, eta lagunekin ere. Hemendik 50 urtera, nola gustatuko litzaizuke izatea mundua? Batez ere Nafarroa euskaldunagoa, ze pixkat galtzen ari da, eta ez dakit. Pilotarekiko izatea garrantzitsuagoa edo. Gaur egun uste duzu, harremanak lantzeko modua, dagoen modua egokia dela? Ez. Nahiago nuen aitatxi eta amatxi bazuten harremanetzeko era edo ze orai hartzen da mugikorra edo ordenagailua edo olako teknologia berrietako bat, eta ez duzu deus behar egin alduzu etxetik eta ez ara ateratzen kalera, eta nahiago nuen lehen zegoen ohitura edo. Plazara ateratzen ginen, eta lokoak, ez da? Zoriontsu izateko errezeta bat? Aski izatea, maite duzun gauzak egitea, eta batez ere lana gustoko izatea gogotsu egiteko edo. Zure etorkizunerako desio bat? Palan jarraitzea edo, ez dakizu. Izaskun norban 3 hitzetan. Alaia, jatorra eta langilea. Uste horiek ongi erraten dutela bere izaera. Igorria, azkarra ere, eta gauza anitz pentsatzen dituenak, pentsalaria ez dakit. Pilotaria, alaia eta langilea. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.